Kaixo, egunon eta ikasturte berrion guztioi. Oinarritik berrikuntza baten berri eman nahi dizuegu. Azken urteetan aurren parte hartzean sakontzen aritu gara elkartean. Herri hezitzaileen sareko herriekin elkarlanean gaurki sortu dugu. Herrietan aurren parte hartze kanal iraunkorrak diseinatzeko tresna. Esperientzia horretatik ikasi digun guztiak argi eta garbi erakutsi digu aurren parte hartze kanal iraunkor hauetan egongo zareten helduak klabeak izango zaretela. Heldu hauek aurren parte hartzearen inguruan daukaten ikuskera, haurtzaroa ikusteko begirada eta helduzentrismoa deseraikitzeko gaitasunak proiektuaren arrakastaren gako izango baitira. Horregatik, hezitzaileak saretu eta formatu nahi ditugu oinarritik. Eta horretarako, herri arteko hezitzaileen foroa sortuko dugu. Saio horietan, bilabetetik behin elkartuko gara eta saio horietan bi atal jorratuko ditugu. Batetik, aurren parte hartzea sustatzeko baliabideak emateko prestakuntza eta bestetik, zuen arteko ezagutzak partekatzeko ataltxua. Lehen saioa, irailaren 30ean izango dugu Tabakaleran 10:00 ordu batetara. Eta saio horretara eta ondorengo guztietara, herri hezitzaile sareko kide sareten hezitzaile guztiak eta Oinarreko bazkide sustatzaile sareten eragile guztietako hezitzaileak gonbidatuta zaudete. Eman izena gure web orrian.